Tolosaldea lanbide heziketako ikastetxe integratua, belaunaldi ezberdinen arteko loturak bermatu eta jakintzak partekatzeko sortua izan da. Kalitatezko lanbide prestakuntza aurreratua, berritzailea eta anitza eskaintzen dugu, proiektuetan eta metodologia berrietan oinarrituz. Modu honetan, lanbide heziketako erreferentziazko ikastetxea izatera iritsi gara. Enpresa eta erakundeen zerbitzura gauden ikastetxe publiko eta euskalduna bilakatu dugu. Gizartearekiko pertsona konprometitu eta arduratsuek osatzen dugu, begi bat egungo gizartearen errealitatera begira, eta bestea etorkizuneko berrikuntza arloetan izanez, pertsona arduratsu, ekintzaile, eleanitz eta trebeak eztea dugu helburu. Enpresekin betidanik izan dugun harreman sendo eta estuari esker, lan eskaintzak kudeatzeko lan poltsa eskaintzen dugu, belaunaldien arteko transferentzia bermatuz eta etorkizuna ziurtatuz. Gure ikasketak bailara eta inguruko beharretara egokitzean oinarritzen gara. Etorkizuneko eskualde moderno eta aurreratua bilakatzeko parte garrantzitsua izan nahi dugu. Metodologia kolaboratiboetan, etekin handiko zikloek osatzen dute gure ekosistema. Horrela, lehiakortasunerako premia berriei lotutako perfilak landu eta egokitzen dihardugu etengabe. Pertsona arduratsuak, iniziatibadunak, taldelanean arituak eta egungo komunikaziorako teknologietan adituak diren profesionalak garatzea dugu xede. Duala programan ikasleek prestakuntza zikloa eskolan eta enpresan egiten dute, gutxienez urte bateko iraupena duen lan kontratu batekin, eta ikasketak errealitatearekin kontrastatu eta uztartuz. Enpresetako profesionalentzat heziketa espezializatuaren beharrei erantzuteko, egokitutako formakuntza planak eskaintzen eta garatzen ditugu. Gizarteak, enpresek eta erakundeek dituzten beharrei erantzuteko etengabe berritzen eta hobetzen ari gara. Kalitatearen eta bikaintasunen aldeko apustuan, langileentzat formakuntza espezializatua eta berrikuntza aplikatutako proiektuak elkarlanean garatzen ditugu. Gaur egungo merkatu lehiakor eta globalizatu honetan, enpresek eta ikastetxeak berrikuntza proiektu teknologikoak garatzen ditugu elkarlanean. Proiektu teknologiko hauekin balio erantzidun produktu, prozesu eta zerbitzuak hobetzen dituzte merkaturatze zubi berriak eraikiz. Nazioartekotzea gure ikastetxearen plan estrategikoaren ardatzetako bat da. Atzerriko erakundeekin proiektu mota anitzak lantzen ditugu. Tolosaldea lanbide heziketan, etorkizuneko lanbide eta gizarte hobeago baten aldeko apostua egiten dugu.